Kontrako botorik jaso gabe horrela onartu da Eusko Jaurlaritzak egindako Europako politika industrialari buruzko irizpidea. Hau lehendakariak aurkeztu du eskualdeko komitearen kideen aurrean. Testuan urteak dituzten sektoreak zein berriak direnak biltzen dituen politika industrialaren alde egiten da. Pime delakoek duten garrantzia azpimarratzen da eta sistema publiko eraginkorra izan behar dela ere nabarmentzen da. Honetaz gain, instituzioen arteko lana indartzaren aldeko apostua egiten du testuak. Aurkezpena egin baino lehen, gaur goizean, lehendakaria Joaquin Almuniarekin elkartu da. Opor fiskalen gaineko Europako sententziak euskal ekonomian eta enpresetan izandako ondorioak aztertzeko. Lópezek datozen astetan Europako batzordea Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiak bilduko direla enpresei laguntzeko mekanismoak lor ditzaten ohartarazi du. Bizita instituzional honetan lehendakaria Bruselasen bizi den euskal komunitatea harrera ere egin du.